10 minutu goizeko 10:00 Mitxel Lakuntza sindikatuko idazkari nagusiak gaur elkarrizketan. Lakuntza jauna, egunon. Egunon, odei. Eta ezinbestean eta lan gatazkarik lehen lerrora ekartzekotan, une honetan mintzat oraindik bizirik dauden negoziazioetan Bridgestonen etorkizunean jarri nahi nuke. Astear delako, astear behar lukelako bintzat, langileen batzordearen bilera zuzendaritzak egindako azken proposamena aztertzeko. Hasiera batean baino nabarmen kaleratze gutxiago, jubilazio aukera horiek ere hobetuta eta kaleratzeak ere hobetuta bintzat edo baldintza hobeekin. Ela albo batera gelditu da, orain bintzat mahai gainean dagoen akordio posible horretatik. Bueno, nik ez dugu esango nabarmen jetxi direnik, ikan 200 okeraz paraiz, 250 gorako kaleratzea dira, ez dira gutxi. 150 jeizte ere ez da gutxi. Nik esango nuke ikan kopura oso handia dela, ez? Eta esango nuke ere bai, guk planteatzen dugunen, gure posizioa aintzate hartzen dugun kontu bat, gure ustez ezinbestekoa dena. Enpresa honeko ikan ez ditu akreditatu kaleratze horien zergaitiak. Gu dakiguna da, bere zenbakiak aztertzen ditugunean, eta enpresa honen ibilbidea aztertzen dugunean da, sekulako etekinak izan dituela azkenengo urtetan, eta etekinak izan da, halako erabaki bat hartzen duela, ez? Orduan guk esan dugu hemen, argi eta garbi, enpresak argitu beharko lituzke zeintzuk diren arrazoi horiek, oraindik ez duelako egin, eta gure ustez hor negoziatzeko abiapuntua da, dagoen planteatu den erea bertan bera uztea. Guretzako ezinbesteko baldintza da. Ezinbesteko baldintza aukera irreala gaur gaurkoz? Irreala ez, hori gogoan daukatu behiratu Aces bezalako enpresa baten, garai batean esaten zitzaigun ezinbestekoa zela, erea bertan bera uztea lortu genuen, eta kaleratzerik ezen egon. Orduan gu planteatzen dugu mobilizazioekin jarraitzea, eta guretzako bentsatelak ez du onartuko men kaleratzerik. Zuzendaritzak mehatxuaren elementuari ere heltzen dio, akordiorik ez palima da datorren astelenean delako muga orain arteko proposamen horri baiezkoa ez ezkoa emateko, kaleratze horien kalte ordain hori edo, ordaindu beharrekoa, murriztu egingo dela. Proposamena da 45 egun. Ez da berria eta halako enpresek hola jokatzen dute beti, mehatxuaren tresnak erabiltzen dituzte beti, nahi beste, eta hori izaten da negoziazioaren beraiek ulertzen duten bidea, ez? Baina badakite ere bai, arrisku bat hartzen dutela, eta justifikaturik gabeko ere batek ere arriskua dazkala, ere justiziaren aurren izan ditzazkela. Kontu gehiago, hezkuntza publikoaren baitan gehiengo sindikalak sinatutako akordiotik kanpo gelditu delako ELA sindikatua baita ere, ez duelako sinatu nahi izan, eta argudio horiek gainera ondo zerrendatu dituzue. Gehiengo sindikalak sinatutako akordio hori nola deskribatuko zenuke? Bueno, gure ustez hemen ez da ez dira bete, gure ustez langileek zeuzkaten aldarriak eta asmoak, eta hemen elak gauza bat egin du, guain dela urte bete hasi ginen ikastetxe, langileekin, irakasleekin hizketan, eta esan genien, zuen ustez, zein da hemen nun daude irakaskuntzako arazoak, eta nun egon berdia aldarriak, eta bereiekin hitz egin da, esan genuen, egon ezin bat argi eta garbi ikusi genuen, eta esan genuen, hemen atera berdi aldarri batzuk, eta aldarri horiekin aurrera egin behar du. Eta hala izan da, sindikatu bakarra, gutxiengo batzuk ezarri dituena, eta argi eta garbi esan dituenak non egongo diren, non egon behar ziren aldarri horiek. Eta aldarri horiek ez dira bete. Eta guk esan genuen, hemen lankargak arindu behar dira. Eta egon ezin handia egon da, eta gure ustez oainikan dago kontu honekin. Eta lankargak arintzeko ratioa jaitsi behar dira, modu nabarmenen. Heldu behar diogu ere burokratizazioaren arazoari, eta ez zaio heldu. Bigarrena, esan genuen, behin-behinekotasuna jaitsi behar da, 8%. Akordio honek ez du hori egiten. Akordio honek gainera daukana da trampa estadistiko bat. Langileen egun, irakaskuntzan dauden langileen 25% ez da aintzat hartuko. Berez, behin-behinekotasunan hor trampa bat egiten ari da. Erosalmanaren berreskurapena. Ez da akordio honetan bete dagoena da igoera bat, KPI-a bermatuko ez duena eta aintzat tortuko ez duena galdu dena, ez?
Eta gero ikusi genuen ere nabarmen beste arazo bat, arrisku psikosozialekin egonezin bat zegoela, eta esan genuen, bueno, hemen baliabide jarri behar dira, honi aurre egiteko. Akordio hontan jaso dina bakarri dira, uste dut 14 teknikari besterik ez dira egongo, 27.000 langilentzako, ez? Berez, akordioa oso eskasa da, eta dauden aurrerapenak oso partzialak dira, eta edozein kasutan etorri dira egin diren grebei esker. Eta guk hemen ulertzen ez duguna da, lorpen aldarri horiek bete gabe, jakinda ere irakaslegoa prest zegoela grebara jotzeko, eta hemen ikusi duguna da, egunetik egunera, grebaren kopuranen jarraitzaileak handitu direla, ez dugu ulertzen jakinda ere irakasle horiek prest dela grebari eusteko, zergatik sinatu duten halako akordio gure ustez eskasa. Zergatik sinatu dute? Beraiek galdetu beharko diezu. Odei, gure ustez... Beraiek lortutako, beraiek akordio horretan sinatutakoak behintzat ez dute uste, hutsaren hurrengoak diren. Eta hori lotuta dago, sindikatu bakoitzak non jartze dituen exigentzia minimoak eta norberaren langa non dagoen. Baina esatizut, gu izan gara hemen sindikatu bakarra langileekin gutxiengo batzu jarri joena. Gainotzeko sindikatuak, beste hilaz, hitz egin dute aldarri orokorretaz, eta horiek ematen, aldarri orokorre horiek finkatzeak ematen duena gero da aukera bat lehuntzeko edo arintzeko akordioaren langa horiek, ez? Baina guretzako importante izan da, ez? Eta guk ikusten genuen aukera bat, askotan esaten delako, eta lehengoan entzuten nuen Aitor Esteban esan ez, eske elarekin ezin da zer adostu, ez da egia. Eta behar bada, Aitor Estebanek denbora gehi pasa du Madrilen, eta galdu termometroa herri honetakoa, baina ela da, hemen herri honetan akordio gehien sinatzen duen sindikatua. Gehiengoa dugulako, eta urtero 250 akordio baino gehiago sinatzen ditu. Eta Eusko Jaurlaritzarekin, orain dela aste batzuk beste akordioa sinatu dugu, guretzako adibidezena, eta hemen errepikatu zitekena, eta ez den errepikatu hezkuntzako sukalde eta garbiketan akordioa sinatu genuen, oso akordio ona. Behin-behinekotasuna reala jaisten zuena 8%, erosalmena benetan berreskuratzen zuena, eta ratioan jaitsiera nabarmen jasotzen zuena. Hori zen gure adibidea. Eta ikusten genuen, eta Eusko Jaurlaritzari esan genuen, elarekin akordioa nahi baduzua, hor dago. Baina, gero bakoitzak lehen osaten galdetzen zenean bezala, sindikatu bakatzen azkalanga batzuk, eta gureak begibistakoa denez, exigenteagoa dira. Eta hori esaten zenean, sinatzailei zuzenean galdetzeko akordioa zure hitzetan horren eskasa baldin bada zergatik sinatu zuten. Haratago joan zarete, gobernuaren presioei men egin izana aurpegiratu diezulako. Ze presio egon dira? Bai, Jaurlaritzak bere papera betetzen du, eta negoziazio guztietan, eta hori guk bintzat ongi dakigu, herri honetan ere, greba gehien egiten dugun sindikatu garen enean, beti daudela presioak, esan ez daizue, segi bide horretatik, ez dizuegu zer ebango, baina bideak zer erakutsi du. Eman dien aurre pauso eskaz hoiek, etorri direla grebari esker. Eta orduan logikak, eta jakindare irakaslegoa prest zegoela grebara joateko, guk aukera ikusten genuen, akordio bat egiteko. Ez dakit lerroen artean ere irakurtzen ari gotu nahi zen, edo nire impresioa den, sinatzaileek ordezkatzen dituzten sindikatu horietako afiliatuak ere ez daudela kontento edo sensazio hori dagoen sinatutakoarekin. Guk daukagun sensazioa, eta... Irakasleen artean oraindik gogoa bazegoela mobilizazioa. Bai, guk argi eta garbi esan dugu, baina ez nuke esango, ez da helaren intuizio bat. Hau da, guk ikastetxetan ikusten dugun gauza bat, eta esango nuke ere ikusita grebek ze jarraipen kopurua izan duten, horrek agerien uzten duena hori da izuzen ere, grebak izan duela babes handi bat, eta jenteak bazuela eta irakasle horiek bazutela prestutasuna borroka horrekin jarraitzeko, ez? Eta ustut jende askok ez zuela nahi hemen sasi akordio bat. Ez? Eta asteon gaur bertan gure hezkuntzako
arloa bilduko da, eta planteatu behar dugu, hurrengo pausoak zeintzuk diren, eta orain pixkat inpresioak jasotzen ari gara, ikastetxe, baina guk bai, nabaritu dugula, haserre bat, eta egonezima dagoela akordio honekin. Posible izango litzateke, LAK alde bakarrez, greba egutegi propio bat planteatzea, une honetan? Bueno, oso zaila da hori jakin ere gehiengo bat dagoela, eta hitzarmen bat sinatuta dagoela. Horrek ez du esan nahi, borrokarako aukerak ez daudenik. Eta gu planteatu behar dugu ikastetxe, badakigulako bere hortan jarraituko dutela arazo horiek, eta egiturazko arazo horiek konpondu ez diren inean, lan kargen bueltan dagoen egonezin hori eta gero ereduarekin lauden elementu batzuk, segregazioa, euskalduntzaren bultzadaren falta edo digitalizazioaren inguruko eztabaidak hor jarraituko dute, eta guk planteatu behar duguna da ikastetxe ere irakurtzea ongi dauden arazo horiek eta langileak antolatzea, eta uste dut ere esango nuke borroka ziklo honek utzi duen behar bada albiste honena hori izan da, langileen antolakuntza hobetu dela, eta uste esango nuke ere antolakuntza aldetik hobeki gaudela ikastetxetan. Begoña Pedrosak, LAK alde batera egin izanari buruz, baliabidetan, hezkuntza hobekuntzan egon gara, ELA beste marko batean dago. Bueno, ELA dago markoan, batez ere, hezkuntza eredua hobetzeko marko horretan, baina egiturazko hobekuntzetan, ez sasi akordiotan. Eta behar bada, gobernua beti mugitu da horretan, ez? Gobernuak egin duena grebari esker. Orain, esaten da, akordio historikoa da, zergatik ez zuten egin, greba aurretik, hain historikoa baldin bazan, eta prestutasun hori baldin bazuten gauza batzutan aurrera pausoak emateko, ez? Hori ez dute egin izan, eta lehen osan duen bezala eman diren aurrera pauso partzial horiek, eman dira grebari esker, ez? Eta elaren markoa hori izan da, eta beti esaten dugu, nekez hobetu daiteke hezkuntza publikoko kalitatea, lan baldintzak hobetu gabe. Eta dena elkarrekin doa, eta elak gauza horiek planteatu ditu, eta hemen Pedrosak badaki egiturazko aldaketarik ez dagoela akordio honetan. Hezkuntza publikoan eman den zatiketa hori sindikatuen artean, ELA eta LABen arteko harremanetan adibide bat bine ez da, bien arteko distantziaren inguruan? Ez da berria, eta begibistakoa da, eta aspaldikoa da, bide ezberdinetatik goazela. Gaur-gaurkoz zenbaterainoko distantzia zago, ze bibide desberdinak batzuetan ere topatzen dira? Bai, topatzen dira adibidez gutxiengo soldatari buruz hitz egiten dugunan, bai, eta hori da albiste hon bat, eta desadostasun orokor horretan gai izan gara, eta uste dut ere albiste hon badela, batez ere kontu honekin gutxiengo soldatarekin bide bakar bat egiteko eta estrategia bat adosteko. Baina bi bide horiek elkarrengandik oso urrun daude gaur-gaurkoz? Bai, esango nuke ez gaudela gertu. Bai, eta ezberdintasuna dauzkagula, eta nola ulertzen dugu negoziazio kolektiboa, sindikatu bakoitzak non dauzkan nahikotasun horren langa, ez, eta hemen ikusten ari da, uste dute elak posizio exigenteagoa duela negoziazio kolektiboan, eta edukitaz hitz egiten ari garenean, eta bestalde ere bai, gero interpelazio politikoan nola ulertzen dugun, ezberdin ulertzen dugu, eta gure ustez kasu honetan eta udaletxeetaz hitz egiten dugunean, edo Nafarroko egoera aztertzen dugunean ere bai, edo Eusko Jaurlaritzarena, guk ez dugu desberdintzen agintean nor dagoen, guk desberdintzen dugu egiten diren politikak. Eta EH Bildu baldin badago, edo PNV baldin badago, eta erabakiak, langileen kontrako erabakiak hartzen baldin badira, guk aurre egingo diogu. Hor uste duzu dagoela desberdintasunetako bat, LABek bai begiratzen diola nor dagoen agintean, exigentzia maila hori hitzeko? Ez dira berriak eta esango nuke gure desberdintasun klasikoak direla, tamalez, eta ezin izan ditugu konpondu denborean zehar, eta bat da hori, negoziazio kolektiboa nola ulertzen dugun, eta nola goazen, eta ze baliabidekin goazen borrako hietara. LABek murriztu duela, edo dela exigentzia maila bajuagokoa? Bueno, uste dut ere borroka sindikala lotuta dagoela dauzkazun tresnekin. Ez? Eta agerikoa da, elak erresistentzia kutxa bat duela. Eta beti jarri dugula azpimarra horretan, antolatzeko behar hortan, eta antolatzeko behar hortan tresna garrantzitsua dira. Eta erresistentzia kutxa horrek albidatzen duena da,
aurre egitea, gatazka horiei, baldintza hobe batzutan, eta nahikotasun horren langa igotzen du. Azkenean ez duzula sinatzen patronalak nahi duen akordioa, baizik eta langilek nahi duten akordioa. Hortaz, maiatzaren bata pasaberria da, baina irudikatzea bizat 2026ko maiatzaren batean, oraindik gelditzen baldin bada ere, Lab eta ELA elkarrekin ikustea, aldarrikapen besteak beste, ezkertiar eta bertzaleak egiten, irudikatzen duzu, posible da? Esango nuke, gustatuko leitzaiake, eta esango dute aspaldian gertatu den gauza bat izan da, izan dira urte batzuk aspaldi, lortu genuna, eta hori gustatuko leitzaiguke, baina ere, importantea ere, fikzioetan ere ez erortzea, eta batzutan ere, errealitatea gordina bada ere, onartu behar da. Ez, eta nahi gustatuko leitzake, baina errealitatea eta kasuntan nahiak edo ametsak non dauden, ez behar nire bai. Bueno, ala eta guztiz ere lakuntza joana, itortzen zenean komunian dauzkazuen, aman komunian dauzkazuen kontuak badirela, soldata minimo propioa, gutxiengo soldata propio izaterena. Ostiral honetan, por cierto, oker ez naiz, elak seminarioa doa antolatua, ez da? Bai. Aretoan. Elkarrekin egiten du gaina, dela talabek. Bat egindako topaketa bat, seminarioa izango da justu. Kanpotik bintzat impresio ematen du blokeatu xamarrez ote dagoen patronalak edo zein negoziazio aukerari atea itxi ostean. Ze bilbide politiko izan lezake honek, Madrilen ere ez dagoelako mugimendu handia egirik horri buruz? Nik esango nuke honek hasi besterik ez duela egin. Eta hemen hasierako bidea izan zen patronalarekin esertzea eta lanbide arteko proposamen bat egitea. Eta patronala etorri zen, eta esan zigun argi eta garbi honetaz ez dugu hitzei nahi, eta ez dugu sinatuko zuekin gutxiengo soldata bat. Eta horrek agerian utzi duena da, patronalak ez duela onartu nahi herri hontan dagoen errealitate sozioekonomikoa. Eta guk hemen esaten duguna izo, hemen Espainiatik inposatzen zaigun gutxiengo soldata horrek ez du ematen hemen bizitzeko. Ez delako nahikoa behar den bezala bizitzeko, ez? Eta patronalak hori ez du aintzat hartu nahi. Eta patronalak nahiago du Espainian inposatzen den lege bat, badakitelako, lege horrekin, prekaritatea edatzen dutela. Horregatik egite dute Espainiako legearen alde, eta horregatik defendatzen dute Espainiako soldata minimo hori, ez? Orduan esan genuen, bueno, gu horrez gara geratuko, eta hemen beste bide badago, eta guk herri lege ekimen bat jarri dugu, martxan, urrengo hilabetetan sinadura biltzen ibiliko gara, eta ekimen hori Eusko Legebiltzarrera iritsiko da. Eta herri legegile ekimen horrek galdera zuzen bat egingo die. Gasteizen esartzen diren alderdiei. Zuek hemen erabaki nahi duzue gutxiengo soldata edo Madrilen. Hori izango da. Eta baiezkoa baldin bada, eta guk presionatuko dugu hori hola atera dain, urrengo pausoa izango da Madrilgo Kongresuari eskatzea eskumen hori. Hori da bide legala, hori da legeak uzten digun zirrikitua, eta Madrilera gure ustez, Madrilera iritsi beharko litzateken ekimen bada, eta hemen gauza ezberdinak daude, hemen daude gure autogobernua, eta guk autogobernu hori lotu nahi dugu lan baldintzekin eta jendearen bizitzarekin. Begira, norabide beretsua hartuko luke, norabide legal hori, estatus berriak. Ez dakitzuk nola hartzen duzun, Mertxe Aizpuraren esaldia gogoratzen dut behin eta berez orain arteko esaldirik argiena izan delako, hiruko akordio horri buruz erreferentzia egin da esantzorako, sekula baino gertuago dago akordioa. Ondoren galdetuta ia horrek ze esan nahi duen, ez dugu azalpen gehiegi jaso. Batez ere, terminoari buruz ere, estatutu berria, autogobernu gehiago horre ere estatuzelako bat edo ez direlako bat edurria iote Euskal Herria bilduta PSE. Ez nola hartzen duzu? Esango nuke odei gu berdin gaudela ere bai. Ez dakigu horrek zer esan nahi duen. Eta kezkatuta gaude, abia puntua zelako guretzako egokiena. Eta abia puntua da, hemen, hiru alderdiak martxan jarri duten prozesu, ez dakit, elite prozesu batean, eta ez dago informazio gehiagorik.
eta guk esaten dugu herri hontan autogobernuaren aldeko edo burujabetzaren aldeko prozesu bat egin behar baldin bada, egin beharko da herriaren babesarekin eta jendearen parte hartzearekin. Horregatik guk eskatuta gaude abiapuntu horrekin. Ez dakigu marra gorriak non dauden, pentsatu behar dugu hor pese baldin badago marra gorriak ja marraztuta daudela, eta hori ez da abiapuntu egokiena, eta gure ustez abiapuntua behin eta berriz esan dugu, eta hau 97tik Gernikako ekitaldi hura egin genuenetik guk esan dugu, diota abiapuntu izan behar da, abiapuntu kritiko bat esateko estatuak ez duela bere hitza bete, eta hemen epaitegi konstituzionalaren bitartez eta oinarrizko legeen bitartez estatutua igatu edo hustu nahi izan da, nahi izan duten bezala, ez? Eta orduan gure abiapuntu kritikoa hori da. Eta hortikan abiatu beharko litzateke prozesu hori, ez? Jakinda ere, orain arte ez dutela bete esandakoa. Diskrezioaren argumentuak ez zaitu konbentzitzen? Diskrezioa, ez dut uste hemen halako prozesu batean indar gehien izan beharko luken elementua dela. Uste dute diskrezioa baino parte hartzea litzateke hemen. Horrez eta ostasun bat dago. Ze Otxandiano, Esteban eta Andueza hirurak izan dira hemen, da hirurak gaiaz galdetuta bintzat esaten dute, ez da, akordi bat iritsi bitartean bintzat diskrezioa ezinbestekotzat. Bai, eta hor dago gure kezka, elite hoietara mugatzen delako prozesu hau. Eta orduan zu galdetu guk ez dakigu ezer. Ez dakigu ze denboretan ze edukitan ez dakigu ezer. Ez da gure ustez eta eragile sozial bat garen enean kezkatuta gaude, ez delako ez bakarrik eragile sozialen parte hartzea bultzatzen, baizik eta ez da gizartearena. Imaginatzen du buru belarri, ekainaren 2 eta 3 elak antolatuko duen kongresu horretan ibiliko zaretela, besteak beste autogobernuaren gaiaz ere arituko zaretelako, ponentzia horren hildo batzuk ezagutzen ditugu, aurkezpenen bertan datu batzuk ere mantzen dituztelako, eta bertan kritikatutako kontuetako bat, zuk aipatutako autogobernuak jasandako kolpe horien aurrean, ordezkari politikoek izandako erantzun ahula izan da. Erantzun horren inguruan definitzen edo saiatuko zarete zein jarrera izan beharko lukeen eragile bakoitzak edo? Aurreko galderarekin lotuta dago, ez da guretzako abiapuntua hori da. Autogobernuaren higadura hori nola irakurtzen den, ez? Nik beti esaten dut, aurreko gobernuak egin zuen behar bada gauzarik onena, publizitate gutxien izan zuena, izan zen lan bat, deitzen zena, autogobernuaren higadura. Eta hor, banan, sailkatzen dira, estatuko gobernu ezberdinek, bai Alderdi Popularrak eta bai PSOEk bere garaian, hartutako erabakiak autogobernua higatzeko. Arlo askotan aurrekontutan, funtzio publikoan, etxebizitzan, eta barrez. Eta hori da gure abiapuntua. Esatea, behintzat esan beharko zaio jendeari, hitzartuta zegoen hori ez dela bete. Asko hitz egiten da herri hontan, alde bikotasunaz, alde bakarretaz. Hemen alde bakarrez ibili den bakarra estatua izan da. Eta gobernuak. Beraiek erabaki izan dute autogobernuan noiz bete eta noiz ez. Eta legeak, oinarrizko lege horiek martxan jarri direnean, erabaki izan dute, zenbat irakasle topea zenbat izan behar den, mediko topea zen izan behar den, zenbat bidera dezakegun aurrekontuetara, halako erabakiak hartu dira. Eta jarraitzen dugu izaten, lan munduan, Espainotik edo Madrildik erabakatzen dira orainikan lanaldia zein den, gutxiengo soldata, ereak nola egin behar diren kaleraketak. Orainikan inposatzen da marko espainol bat eta estatutik ezartzen zaigu marko hori. Nola begiratuko diozu Madrili Euskalduna Jauregi horretatik lehen aipatutako hiru alderdi horiek komunean ere badutelako presa pixka bat ere badela, ez dagoelako bat ere argi Espainiako gobernuak iraungitzen datarik baote daukan, edo benetan 2027 iritsiko ote diren. Bueno, baina esango nuke hau, Madrilen gobernu osatu zutenetik egunero bolo-bolo ibili den errealitate bat dela edo galdera bat dela, ez dago gure esku, ez dakigu zer gertatuko den, baina hasiera batetik esan genuena zen gobernu honek ez zeukala gehiengo progresista bat ola esan badaiteke, ez? Eta hor bi alderdiek, kasutan Juntsek eta PNVek, ez zutela neurri sozialetan, neurri sozial batzuen alde egingo,
eta zailtasunak aurre ikusten genituen, aurre ikusten ari garenak. Amaitu aurretik, alor pertsonalean indartsu, idazkari nagusi gisa jarraitzeko bintzat, borondatea egin bai. Bai. Bai, askotan galdetzi jazue, baina gu talde bat gara eta gure kongresuak aukeratzen duena talde bada. 12 lagunek, 6 emakumeak eta 6 gizonek osatzen dugu batzorde eragilea eta esango nuke baietz, talde bezala oso garbi dugula gure erronkak non dauden, gogotsu eta indartsu gaudela, bai nola ez. Mitxel Lakuntza, eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei. Eguneko albistekin guazirati. Donald Trump hain zuzen ere duela ordu erdi eskas iritsi da, Saudi Arabiara berehala ikusiko dituzue irudiak nola iritsi den